Basen makila bat mundu guztia ipurdian jotzen zuena. Andre bat merkatura ateratzen batzen, ateratzen zen makila eta xest ipurdian jotzen zuen. Gizon bat pasiran basebilen, ateratzen zen makila eta xest ipurdian jotzen zuen. Aurrak plazan jolasean bat zeuden, ateratzen zen makila eta xesta ipurdian jotzen zituen. Batez, hainbeste jotzeaz nekaturik, loak hartu zuen makila, handik aitona bat pasatu zen, eta makila ikustean honela pentsatu zuen. Arranopola, justo nik behar dudana. Eta makila hartu, eta harinago ibili zen. Makila aitonarekin adiskide bihurtu zen, eta aurrerantzen, ez zuen inor gehiago ipurdian jo. Kaixo Kuadrilla, zer moduz gara, ondo? Gu uste horretan bintzat, eta zuek horra baldin mazarete primeran gauzak. Gaur, Dondonki Ekilikon berezi xamarra izango dugu, hori aurretik diotsuet, eta berezi xamarra izango dela banekien, baina enekiena gaur jaieguna izanik, eskola izango denuenik. Marikolo, kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Gaur eskola daukagu? Ez, gaur jolastea etorri gea. Bai? Honean jolastea bakarrik etortzen gea. Bai, eta nortzu etorri dira, ba? Gaur horixe ikastolako aurrak. Bai? Donostitik, Donostiko txokopoli batetik etorri gea. Han Alderdi Zarren, Gaztelupean, antxe daukagu gure ikastola. Zenbat urte dauzkate gure pinpin hauek? 3 urte. 3 urte dituzte, bai. Eta 3 urtetako aurrei ze erakusten dizuzuk? 3 urteko aurrei? Zuk uste baino askoz gauza gehiago. Bai? Asko, gauz asko ikasten dituzte. Garrantzia handiena hizkuntzari ematen diogu. Beren ikasketak geroko ikasketa guztiak euskaraz egin behar dutenez, hizkuntzari garrantzia handia ematen diogu, eta horren inguruan gauz asko egiten ditugu, lantzeko ekintzak eta ez dakini, ipuiak eta muralak eta antzerkiak eta gauz asko egiten dira gauz lantzeko. Eta horren ingurun beste beak egin behar dituzten ikasketaren lehenengo pausoak bertan ikaste dituzte, matematika dela, psikomotricidadea dela, ritmoa dela, musika dela, eta gai asko. Nahaztuta aukatuko dut hauek eguna, ez da? Ez, baina dana jolasean egiten bai da, eta atsegin egiten zaie. Tira, noizamen zigortuko dituzu? Bueno, batzutan behar izaten dute, baina ez dira izaten alako zigor. Zein da 3 urtetako traste txiki hauetako batik jartzen dizu zigorra? Asko dira trasteak. Ze zigor mota jartzen dizkizu? Zigorrak, txoko batean, pixka batean eserita egon, edo konturatu ditezen, zer egin duten behintzat konturatu ditezen, gaizki egiten dutenean. Erki, oso ondo kantatu egiten dutela esan duzu? Bai, kantatu ere bai. Ze kantatu egiten dute lehen da bizi? Lehenengo, Anurrin etxe pospola abestuko dute. Nola esan duzu, berka? Anurrin etxe pospola. Ederki. Eta gero, beste abestitxon batzuk, lehen da bizikoarekin. Abestuko dituzte. Ederki ba. Marikolo, etorri lasai. Oso ondo, baina egin behar duzuena ozenago abestu, entzun mesedez, ozenago abestu, fuerteago, lasai, konforme eskolan egiten duzuen bezala, Zue pentsa eskolan zaudetela. Hoxe, Erki, aizu, Marikolo, Txirrimiri eta Txiribiton eskolan bazen euzka, ze atarramentu ingo zenuke hiru horiekin? Hiru horiekin? Lan handia izango nuke hiru horiekin. Horiek, bai, batzutan uste zigortu beharko nituzkela, horiek. Ederki, az gaitezen, Maialen, segi zuretokira. Eta esan dizu, etorri nirekin. Etorri, zuen tokitara.
eta lasai-lasai eta ozen abestu. Konforme? Ea ba. Egia esan, Marikoro, eta ikusentzule guztioi, gauzak hemen ikusten dituzuen bezala, eskolako postale berbera da, baina gaur egungo eskolak izango dira hauek, segure garaitan mintzat, horrelako egin ezkero, zigor ederra jasoko genituzkeen. Eskerrik asko, Marikoro, hemen izateatik, dena den, utzi jazu haurtxore matekin. Bai. Torri nirekin, torri pixkan nirekin. A ber, nola izena duzu? Miren, eta zure panpinak? Miren, ere. Miren izena duzu bezala? Eta 3 urte dauzkezu? Zer moduz pasatzen duzu eskolan? Ondo. Eta abeste badakizu? Hemen abestu dizkiguzuen beste 2 kanta horiez beste bat badakizuzuk? Kantatuko didazu? Ez? Zeba? Ea, nor kantatuko dit beste abesti bat? Ea, ba, etorri. Gero arte, miren. Etorri. Nola izena duzu? Maialen. Eta kantaga egingo didazu? Zuk ere ez didazu kantatuko? Ikusten dituzue. Nork? Ea ba, kantatu. Ene txiki, ene poli, ene maite zaituk, atosat, gainean hermano gaituk. Eskolako postal politia genuke guzti hau. Bale, eskerrik asko. Eskolan horrelaxe ibiliko dira behar bada. Ara, entzun guztiok, eta ikusi ze erakutsiko dizuedan. Kontxo, gerexiak. Nola guztetzen zaizkidan? Hauetxek. Ai! Badakit, patinaren gainean. Horatxe jarriko naiz. Kaixo, Mirri. Putza. Ikere gingak ikusi dituk, Bai, jauna. Baina? Lasai. Mirri, burua duenak. Uztak ire patina, begirazte. Asmakinta egin da, Mirri. Ara, ni hemen jarriko nau. Ikor salto egin, ni goruntzigoko nau, eta gingak kanal izango dizkiagu. Tira, bai. Burua duenak, Mirri. Tira. Bai, Tira. Zerbait etzebilek ondo, Mirri. Burua duenak, hola ere kategorizko erosi beratxok. Ago, Mirri,
burua duenak, badiat beste asmakizu bat. Sí. Ator nirekin. Tira, burua duenak. Baniak. Kontuz, kotxe bat zetorrek eta. Ator, Mirri! Mirri, burua duenak! Burua duen. Batek eraman dizkigingak? Bi besterik ez ditu geratzen. Ha! Ordu honean etorri gai. Aha! Burua duenak, etxirri? Non da ire burua, Hemen. Eta honela argiak pizten direnean deburuz honen barren abiatu behar dugu. Eta hoi bezala, saltsan, hemen dauzkagu, pikan berriz, ara hemen, eta konturatzen mazarete, neu konturatu nahi zen bezala horko honetan, ez daukagu lehiakiderik. Eta egia esan, arrazoi berezi bat badu guzti honek. Dondonkikirik honek aurten 4 urte egingo ditu. Eta 4 urte egin ondoren eta 4 urtez deburuz honetan ibili ondoren, aurtengo honetan aldaketa txiki bat egin zen, eta orain arte aurrak bakarrik etortzen ziren deburuzonera, eta helduak eta denak etortzen hasi ziren. Bueno, batzui ondo dituzten, beste batzuk kritikatu egin zuten. Baina lehiaketa bat egiterakoan, noski gauzak batzuta ondo ateratzen dira bestetan ez, eta gauzak zenbait aldatu egin behar izaten dira. Dondokikirik honeko lehiaketara jende asko etorri da urtengoan, eta zertxoait aldatu egin egin nuke. Esperientziak erakusten du gauza batzu hobeto egin behar direla, eta sariak ere hobeagoa behar direla. Eta guk iritzia enitz badauzkagu jende desentek eman dizkigu, baina iruditzen bazaizue zuen iritziak nahi genituzke, eta zuekin hitz egin nahi nuke guzti honetaz. Kaixo? Kaixo. Nola izen hauzu? Aurtzane. Aurtzane. Tira, gaurko honetan ez dizuet esan, ikusten ari zatzaizkidutenok, nolabait dondokikilikon guztia saltseatua ikusiko duzue, eta pikeatua, dena nahastu xamarra ibiliko baita. Ikusi duzue txolartean ere, gure eskolako postaltxo horretan aurrak zer nola portatu zaizkigun. Zuzen urte dauzkazu? 9. Nola izen hauzu? Agurtzane. Agurtzane, ez zu 3 urtetan eskolara joaten zinenean ze egiten zenuen? Abestu eta jolastu. Eta gure lagunak bezain bihurria zinen? Ez. Txintxoagoa, ez da? Beti bezala. Zuek, nola izen hauzu? Karmele. Karmele, ze joku egiten dituzue orain, ez da gizem urte euskazu, 9 edo 10 edo? 11. Ze joku egiten dituzue eskolan eta kalean eta patioan eta errekreoetan eta? Pañuelitoan jolastu. Bai, eta zuek? Korrika egitea eta eskonditea. Eskonditea, berdin. Nork egiten du beste joku diferenteren bat? Ea, barka, leku pixkat? Futbolen jolastea. Futbolen jolastea. Ikusi makusi jokua ez dautza duzu, Bai. Seguru, seguru? Bai. Ea, nork ipiniko digu froatxo bat? Ea, nork? Zuk? Ikusi makusi. Zer ikusi? Ikusten du gauzatxo bat azten dana. Eta bukatzen dana. Ze izan liteke? Atea alda? Ez. Ze izan liteke ba? A eta A. Argia. Argia. Argia da? Bai. Ederki, ba, argia. Beste bat ipiniko dizuenik. Ikusi makusi? Zer ikusi. Jez hasten den zerbait eta az amaitzen dena. Ea badakizuen? Nor daki? Nork? Gizona. Ez da gizona? Ez da jendea? Kamara izango litzateke, kamara. Badakizue zer den? Gondola.
Ez dakizu, ez duzu ikusten gondola? Begira, gondola. Mirreo, nire bihotzeko azukreko eskorra! Nire bizitzako ilusioa betetzen ari da. Venezian gaude, eta kondolan gabiltza gainera. Bai, eta gero ezkondu egingo gara. Bai horixe! Ikusi duzu ez gondola politia zen hori telebistaren trampatxo bat da, eta telebistan bai Dondonki Kirikonen eta bai beste toki askotan horrelako gauza asko xamarra egiten ditugu. Zuek Dondonki Kirikon ikuste alduzu, Bai. Seguru edo pelota egiten ari zarete? Ez. Eta Debuluzon lehiaketa gustatzen zaizu, Bai. Ea, nori gustatzen zaio? Eskua, jaso eskua. Nori ez zaio bat ere gustatzen? Hor, aurpegi arraro xamar bat ikusten nuen. Dena den, Dondonki Kirikoneko Debuluzon horretan, zein iruditzen zaizu zuri izate baterako? Frogarik aspergarriena. Badakit. Aurrarena, gaztearena, helduaren galderak, ze iruditzen zaizu aspergarriena? Alduarena. Helduaren galderak iruditzen zaizkizu. Zailegiak izate aldira, helduaren galderak. Zu jakiten dituzu? Bueno, nik ez. Baina berak ikasi baditu, jakingo ditu. Bai. Eta zuri esate batetarako, ze iruditzen zaizu aurra bakarrik lehiaketara ez etortzea, heldua eta persona gazte batekin etortzea, hori ondo iruditzen zaizu edo gaizki? Ondo? Bai. Eta zuk parte hartuko zenuke? Bai. Eta zeratik ez zera apuntatzen? Zekit. Ez dakizu? Ea, nori etzaio frogaren ma gustatzen? Zuri dena gustatzen zizkizu froga guztiak? Bai, Zein da aspergarriena? helduena, galderak eta... Zer dira, galdera zailegiak zuretzat? Bai, Erki, tira, iruditzen bazaizu, eta zuen baimena baldin badaukagu zergatik ez dugu lehiaketatxo bat antolatzen hemen. Bai? Norre hongo litzateke prest lehiaketa batetan parte hartzeko? Ea. Jende gehiegi zabete. Ea. Ea honek aparte hartu nahi du. Eta neskato bat. Ea, etorri nahikin. Etorri aurrera. Ea. Noa izen hau zuen? Sorkunde. Sorkunde, Iñaki. Iñaki. Ea biok orduan parte hartuko zuen, zein izango da salsa eta zein pika? Horiek salsa eta rosa pika. Ja, baina zu ze taldetan egon nahi duzu? Ni salsa. Salsa. Ni pika. Ea goazen ba. Salsa izango da bata, eta pika izango da beste, hemen utziko dut nik trastetxo hau. Baina lehiaketa honela ezin du, hasi makilatu egin baduzu zertxoait. Amaia eta Amaia, biak, etorri momentutxo batean ez posible dauzu, eta makila ditzagun. Ikusten duzu, gauzak honelaxe egingo ditugu, gauza guztiak nahastu egingo ditugu, eta tira, entzun ditugu zenbait gauza, zuek kontautakoak, ze iruditzen zaizuen Debuluzon lehiaketa, eta hor, personak egintxonak ados zetozen, helduaren frogak zail xamarra gote ziren edo. Eta berba da, bizan daiteke zertxo bait. Beste zenbaitek esaten zigun, aurz oso txikiak, 3 urtetako aurrak eta 4 urtetakoak eta ez zirela inoiz agertzen Dondonki Kirikonen. Eta hemendik aurrera, datorren astetik aurrera, sorpresa berritxo bat izango dugu. Talde bakoitzak bere maskota edo bere iratxoa ekarriko du, eta aur txiki batek zerbait egingo du, kantatu, edo parte hartu du, edo eta puxtarri batzu irabazi, eta sari poliki bat ere izango du. Barka. Horlako gauzak izango ditugu, datorren astetik aurrera, datorren asten ere eraberritze horrekin jarraituko dugu, eta horrela zeatuko gara. Listo aldaude? Laiztor, ez da? Hauek guapo jartzen ez da bate beharra handirik, beraz, zertxoek gainetik pasa, eta nahikoa izango da. Listo.
Bata prest eta beste prest. Ederki ba, ea nondik hasten garen. Zuek Euskal Telebista asko ikusten duzu, Bai. Seguru? Bai, ezta? Eta ondon kikiliko baita ere. Bai. Ea ba, aspaldi xamar orain ez dituzte botatzen, baina saltsarentzat. Marrazki bizidun batzuk Dotakon. Akoratzen altzara Dotakon ez? Bai. Eta Dotakonen kanta baldakizu. Ez. Ez dakizu? Seguru, zara akordatu ere egiten? Bueno, doinue bai baino. Ea ba, doinua? Na. Ez naiz akordatzen ez. Zara akordatzen? Honako zen ba. Erki. Eta pikako lagunarentzat, zure telebista horretan, bi lagun ikusiko dituzu. Dondon Kikilikonen irten ziren behin batez, eazuk nortzu diren badakizun. Ea, nortzu ziren? Ez duzu tankerik ematen? Tapia eta Leturia trigitilaria genituen. Dondon Kikilikoneko txolarte batetan gurekin ego zirenak. Lastima, zeingo dugu ba. Saltsarentzat, urrengo galdera. Dondon Kikilikonen pasarte batetan, Txirrimero eta Txiribiton erromes bihurtu ziren, eta erromes zebiltzala, agure batekin topo egin zuten. Ez dakit akordatzen zaren, bai? Ez? Agure batekin topo egin zuten, eta agure horren alaba, itsasoko izpiritu gaiztuek, zera da, atxilotuta zeukaten, nola amaitzen zen pasarte hura? Ez akordatzen. Seguru? Saltsak orain artean, puxtarrerik ez du irabazi, bi galdera eta hortxe ibili baita, baina ez bataren eta ez bestean Dotakonen doinua justu, baina ez. Eta pikarentzat urrengo galdera. Txirrimero eta Txibitonen kantatxo bat erakutsiko dizugu hor. Ez da gauze erraza, kirikiriken, ez da gauze erraza, ama gezurtatzen. Kirikiriken du, dena jakiten du, kirikirikin, zelan badakik. Kirikiriko, koko, atzikiak esaten dio. Kirikiriko, den esaten dio. Zein da erantzuna? Kirikiriken. Kirikiriken, txalo! Eta noski, bi puxtarri zuretzat. Eta zuk orain beste bi personai ikusiko dituzu. Personai ez, persona ezagun. Egun batetan, Dondon Kikilikon batetan agertu zirenak. Ikusi zure zera.
Ba alagizu erantzuna? Serafin eta Jonander Larrañaga. Ea ba, bi puxtarra izuetat. Erki, beste frogatxo bat. Dondok ikilikoneko pasarte batetan, batean bakarrik ez askotan bi personai agertu izan dira, japoniarrak beraiek, eta Txirrimero eta Txibitonen tortolika nahi zuten, eta beraien atzetik maltzurkeriak eginez, eta balakizu ze izen duten bi japoniarroiek. Zara akordatzen? Japoniarrak izen arrara dukate. Nikito eta Nipongo. Isilik, Nikito. Baina Nipongo! Iztura! Izintzeko, olaindik, makinatxoa saltu behar diegu. Toli, ale, lestatu adibidaia lako. Azkal, azkal. Bat, bi ta hiru. Babateko gure deburuzun honekin jarraituz, orain kantatxo bat erakutsiko dizu zuri ere, Txirrimero eta Txibitonen kanta, eta ea zuk tankera ematen dizun, ea zein izenburu duen kanta honek. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Txapela buruan, korbatan lepoan, gizon dotore guztiek, haize ugarik askoan. Erantzuna baldakizu? Bai. Zein da? Txapela buruan. Noski, beste dituztare. Eta guzti honekin azken galdera besterik etzai geratzen zuretzat, eta marrazki bizidunetako musika bat galdetu dut saltsan, beraz pikan. Akordatzen altzara Arturo Erregeaz? Nola zen Arturo Erregearen kanta? Nola, kantatu. Arturo Erregea. Eta Genovia Princesa. La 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 la. Horrela altzen, ea? Tira, ontzat utziko dugu, eta bi guztarri dira. Saltsak lau puxtarri dauzka orain artekoan, eta pikak beste lau. Azken froga bat geratzen zaigu, eta azken froga normalean Dondok ikilikonen zera izaten da. Eskulan bat edo lako zerbait, baina gaur ez dago horrela ez pentsauta. Bai, zapata gaspaldi honetan ez ditut garbitu, eta zapata garbitzen baldakizu, Bai. Bai? Bai. Ea ba. Ea ba, tori nire zapata, eta tori bestea. Pañueloi balagoz be? Ez dagoz be pañueloik? Jasos! Ea, tori pañuelo bat. Beste bat. Ea, txoin segundutxoa. Nik bat, bi eta hiru esan dagoan, zuek nire zapata horri lustre osoa atera jozu, mesedez, Eta lustrea ondo atera, eta azkenean nik jantzi egin behar du zapata. Brilloa ondo atera. Garbi egin. Konforme? Ea, bat, bi eta hiru. Listo? Ea, bientzat, bina puxtarri eman ditugu orain gontzan. Salsarentzat bi eta pikarentzat beste. Bueno, tira, behar bada, froga hauek bode prontoan asmadutakoak eta horrela gauza arraro xamarrak izan litezke.
baina orain problematxoa doka, nik zuei opariak emateko asmoa nuen, baina 6 saltsak, tikak beste 6, eta biontzat oparirik ez daukanik. Desenpate egin barra daukagu. Txen. Bueno, globo pare bat bauzkanik hemen. Tori globo bat. Tori zuk bestea. Eta desenpate egiteko, nik 1, 2 eta 3 izandakoan, zuek globoa puztu, lehertu arte. Lehena lehertzen duenak, bai, lehena lehertzen duenak, ifikate bat eramango du, eta besteak liburuak, etorretxeko liburuak. Konforme? Ea ba. 1, 2 eta 3. Ea, hor dauzkazu zulatu nahi badi mauzde, lehen alertzen dena berantzat. Etorri bionigana, eta guzti honekin, zuk 8 puxtara irabazi dituzu. Eta zuk 6, bueno, zuri ifikatea emango dizugu, eta zuri etor liburuak. Pozik bio gorrela? Bai. Bai. Tira, zemuz pasa duzue? Ondo. Bai. Bukaera horretan behar bada arnaz estu daude mutilak, ez dio hitz gehiago egin araziko. Tira, batean prestatutako zera genuen, eta zer pentsa ematen duen lehiaketa horietako. Denaren guazen zuen tokitara, opariak geroxiago emango dizkizugu. Tira, honela izan daitezke, arnaz estuga jarraitzen dute gure launek, oraindik, eta ez da batere harritzekoa. Baina, Dondok Ikirikoneko froga berrietan, aldaketa zenbait egongo direla esan dizudanean, haurtxoek, hemendik aurrera, habilidade froga batera izango dute. Orain artean, marrazki batetan, ezberdintasuna ikusi, edota etxeak egin, edo horrelako zerbait izaten zuten, hemendik aurrera, habilidade froga kaskar bat izango dute. Eta gazteok berriz, orain arte beti izkien munduan ibili behar izaten zenuten, eta hemendik aurrera, nahi izan ezkero bintzat, zenbakiak ere aukeratzeko aukera bintzat, aukera edo posibilitatea izango duzue. Eta helduon galderatan aldaketa zenbait egingo ditugu. Dena den, zer egiten zaizue botazio egiten badugu? Botazioren bat edo beste? Ondo. Ea, nori gustatuko litzaioke salsa izatea? Eta nori pika? Inori ez? Inori ez, orduan garbi dago bati bakarrik. Garbi dago salsa izatea edo pika izateak ere bere arrazoitxoa bat duela, ezta? Orduan behar bada aukeratzen hasi beharko du, eta zerbait asmatzen hasi beharko dugu. Helduen galdera zer dira, zailak edo errexak? Zailak. Ea, nortzu pentsatzen dute zaila direla? Errezak? Hor atzekalde horretan entzuten nuen errezak zirela, ea? Ez, bai errezegiak. Zeratik iruditzen zaizkik helduen galdera errezegiak? Asko egitekelako. Eta pentsatzen duk galdera zailagoak egin behar zaizkila? Ne ustez bai. Ze gai dominatzen dukik galdera asko egiteko? Nik batez. Paiasak nun daude, Jaime? Txirrimen eta Txibiton, bere egin egon nahi duzu? Bere ikusten dituzu? Bai. Ea ba, Txirrimen eta Txibiton, mesedez. Aurrera! Kaixo, Jaime, kaixo guztioi. Barkatu, ika egin du bezten leizter azaldu beti, baina... Non da txikia? Ez dakigu.
Zeba. Bere bile gara. Badaki beti batetik bestera biltzen dela. Ez du gaurketu. Mirri! Baina jakina daiteke zer arraio gertatzen zaian. Mirri, nahikoa da. Mirri, kontxo. Txep! Zer arraio gertatzen zai? Euli bat sartin zaidak belarritikan! Ez diet esan batxiribiton mutila burutik egin ez dugu. Zera, pentsatzen dik, belarritik euli bat sartu zaiola eta hor, kaskezurrean dara mala... Zer? Nola sendatu badak... Enau gehiagin fido... Mirri! Mirri, hago lasai! Hago, txiribitonek ba omentze karrekin etzat, zera, sentakin zu... Hago geldi... Ai, txiribiton, kontuz, Txibiton, ez hasta gozkorra. Ez alintzan... Mirri! Mirri! Baina zergatik egin hastak irtena? Kontxo! Zaplastiko txiki bat eman edo... Bazetorrek. Mirri! Mirri! Ondo sentitzea ez? Ondo? Bai. Sentitzen hoten egin? Bai, buruko mina pixkat. Eta eulia? Ze euli? Buru barnean nuan euli hori? Agia, jundek. Guara dut. Ustutzen hau. Bai, txiribitoan egia esan nire sistema ona izan da. Kirten egia, baina... Mirri! Baina, Mirri, agolas, esango adiraztea arraio gertatzen zaian berriz ere sartu altzaik euli bat kaskezurrean. Espa? Eta zergatak egin burrurrurako txorakeriak egiten. Baspare beste bat esartzeko agonio! Agur, Jaime, agur haurtxoak. Etxera goaz! Honekin ez dago gauzonik eta. Segi etxera. Ikusi dituzu nolakoa diren, ez da erremediorik. Deuluzonez izketan arituko gara, eta, bueno, tira, datorren astean ikusiko dugu ze aldaketa egiten dituen Deuluzon lehiaketak eta sariak eta bestelako gauza guzti horiek. Dena den, Dondon Kikrik honek jaio zen egun ezkerotik beti izan du abenturatxo bat, tortolikaren bideia zela, edo oraingo pasarteak direla, eta horiek bai izan dutela arrakasta. Jendeari izugarri gustatu izan zaizkio beti, eta orain ere zuek pentsatzen dut ikusten ari zaretenak, Txirrimir eta Txibiton ikusi irrikaz egongo zaretela. Beraz, iruditzen bat zaizu eta orantxe alde egiten dutenez, ikustagun Txirrimir eta Txibitonen etxeko saloian ze gertatzen ari den. Apa! Kaixo, Mirri. Jolas berri bat erakuntzekin didate! Bai? Bai. Ze jolas? Oso jolas puskarrero omen da! Nola izango da jolas puzkarreroa, mesedez? Bai jauna, Anderino batek erakutsi zidak, eta esan zidak oso jolas pedagogikoa dela! Pedagogikoa, Mirri. Horrek esan nahi du jolasteaz gain gauza pilo bat ikas daitezkela. Esate baterako puskarra botatzen. Kultura ikasten da, Mirri, kultura. Kultura? Tira, esaigun, nolakoa da? Oso horrexa, begira. Hemen kaseta dago, ezta? Bai. Ordan, batek kaseta jarri egiten dik. Bai. Eta doinu horren gainean galderak egiten dizkik. Esate baterako nork egina den doinu hori, nork kantatzen duen, nork jotzen duen, eta batek asmatzen duela, horrek beste kaseta galtzen dik, eta bestelako galderak egiten dizkik. Eta inork ez du asmatzen, nengo bera jartzen di beste bat.
Aizak mirri baina joko guztiz kultoa duk hori. Alaxana. Guztiz harritzen hau, ikonelako joko bat proposatzea. Tira, az gaitezen jolasten. Nik jarriko diat lehen, etzazue begiratu. Da nik asmatingo diat lehenengoa. Etzazue begiratu, tira. Uda berriak, bazter guztiak, ditu ederki lorez jazten. Nork kantatzen du kanta liluragarri eta zoragarri hau? Osaba matrakak. Nik noski, txirri bakarri kantaba iztezake hain xadarmanki eta hain zoragarri honelako kanta politiak. Tira, txiribiton, ikasmatu duanez, jartzakik beste kasetan. Ja, xinen kantatzen duen berri ere? Marero, señor, camarero, ¿qué hay para hoy, señor? Bosta xolak? Bosta xolak ez badu kantatzen? 6, kordon? Bai? Anoski, 6 taldeak. Txiribiton. Ontxo mirri asmatu. Nik asmatu diat, Etxek, beste bat jarriko diat. Ez behiatu, Ea badakizuen, nork egina den obra hau, Benito Lertxundik. Baborialakoak. Wolfgang Amadeus Mozartek egin zian obra hau. 40. sinfonia, idearik ez daukazue. Beste bat jarriko izuet, Ea oraingoan asmatzen duzuen, nork egina den oraingo obra hau. Polita. Bazekit, Antonio Matxinek. Tonto alakoak, idearik ez daukazuen musikaz. Hau ere Mozartek egin zuen. Zuzue, tipo, desastea xaten. Ea, beste aukera bat emango izuet. Hoi serenata baitzen. Ospina! Hau ez hautzen diat. Hau irratiko anuntzio batetan ateratzen duk. Bai, saltxitxa anuntzio batetan, mirri! Saltxitxarena bada, Bai. Mozartek egin zian ere. Turkiar martxa. Abraxe bizto tipo eskatin galantak. Azkeneko aukera emango dizuet, Zezuela bilatu, azkeneko aukera. Ea nork egin zuen obra eder polixora garri hau, Mirri, txiribitonek eta biok, bazekiaguk. Nork egin zuen obra hau? Doinu liluragarri hau, Wolfgang Amadeus Mozartek. Bai jauna, basan gara asmatzeko, nola jakin duzu horrengoan. Lehen entzun ditugunak bestain liluragarri eta zoragarria zelako. Jakina, Mozartek doinu preziosoak egiten Egia dizki. da. Aixue. Txirbiton guztiz asetze omen duenelako musikak. Aixue. Zergatik ez gara Mozarti bisita bat egitera joaten Tortolikan. Kontxo, mirri, idea polita da. Goazen bat Tortolikarekin Mozarten gana. Bai, Nik proposatu dudalako Tortolikan joan nahi duzue, Ezta? Bai. Beti nire ideak niri xurrupatzen, Horrela bideotandik zerberik geratuko naiz. Oain, ez du nahi Tortolikan joan. Baina nola joango gera ba, mirri? Nik itotan ipongoren makina erabiliaz. Makinatxo horta... Tira ba, goazen japoidarren makinatxoarekin?
Nik esan dudalako, nik edota nipongore makina eskuatea, zuek ere bai nola joan nahi dizu, ezta? Nik orain tortolikarekin joan nahi dut. Aizak, Mirri, adar jotza etorri ala izona, gauza bat egingo diagu, ez. Kara eta kruz egingo dugu. Kara irteten bada, tortolikan. Kruz irteten ezkero, japoidarren makinatxoan. Ados? Ea ba. Kruz. Pelas. Japoidarren makinatxoan joan berko dugu. Zuen erruaren gatik, nik tortolikan joan nahi hori amorretxik. Baina, zaudete, joan aurretik gauza bat egingo dugu. Nik ezagutzen dut hemen inguruan, bada denda bat, garaiko jantziak eta saltzen dituztena. Eta noski, Mozarten lagun izan nahi badugu, aproposagoa izango da, bere garaiko tankerako jantziekin joatea, ez da? Horixe. Guatxe, itxoin aterako ikasita. Hori piura! Utzi arrokeriak alde batera, Mirri. Eza ikustu, ondo algaude. Oso ondo, ezin hobe? Oso guapoak, oso doktoreak zaudete. Ni beti egoten aiz horrela, ez dut ameriturik, horrela jaio ninduten eta, edo zen gauza jantzita, guapo gehatzen naiz. Usten, hauek ordea, nolako itxula daukaten. Eta erreberentziak egiten baldakizuen. Bai, noski, erreberentziak, begira, Pram, pa, pa, Mirri. Aikoa da, Mirri, kontxo, beteko txorakerietan. Andere honek ez zion erreberentzia hori aitatzen. Hori dantza bat da, baina bestelako erreberentziak aitatzen ditu. Hori, noski, 18. mendean, denek egiten zituzten erreberentziak, bai. Beraien agurtzeko modua hori zen. Beitu, Horrela. Aerobik, txiribitan, guk ere baixekiduk, begira, Holatxe. Isten, mira, holatxe. Igusten, begira, holatxe. Ai! Motrollo, alkantxofo! Tira, eutzi txorakeriak. Aizu, zenbat zor dizugu? Bueno, bueltan ordainduko didazue, zuek ondo pasa festan, eta gillo. Festan? Ze festan? Esan zoazte mozorro festa batera. Gu Wolfgang Amadeus Mozarti bizita bat egitera goaz. Mozarti? Bai, musikaria. Baina Mozart hil zenetik? 200 urte pasa dira? Eta zer jola dugu horrek guri, denboraren gainean ibil gaitezke, edo zen garaitara joan gaitezke. Oiene denboran gainean hauek erabat jota daude. Nahiago nuke orain ordainduko bazen idate. Berriz ere hankasatu Mirri. Ez gertatu denbora zintzile geratzea, bestela. Tori. Ondo ordainduta, Ze, balgoaz. Bai, tukasen. Gogoratu txirri, Austria Biena 1780 inguruan, Ja, 1, 2, 3. Hauene. Egia zen? Egia osoa? Hauek magoak izango dira. Hau alda Austria, txirri. Ez diaz uste. Hemen sargori ez zegok eta Bienan...
ni. Jauja, ni. Aku, ni. Baina zer egin du? Burutik egin alago. Eroti una naiz, txiribiton! Tira, guazen hemendik hauek esnatu hauek. Oiek ere jateko guaxikaten, Zubiek etzeo. Guazen, esnatu baino lehenago guazen hemendik, ba ez? Ez, lehen da bizit txiribitonek txintxo izaten ikasteko, gauza bat egin beharko dik. Gajo hauetako bakoitzari, bokabile pusketa bana eman. Tira. Tira, emaiek! Txiribiton. Txiribiton emateko. Ikasi behar dut txintxo izaten. Hain txikia. Xikoitza, zurra! Tira, eta orain guazen. 1, 2, eta 3. Begira, jauna, zeure zerbitzari hau. Kupida zaitez. Ai, jauna. Egizu, mirariren bat. Bidali dazu. Jateko zeo zer. Non gaude orain txirri. Hau hotza! Mila esker, enuen hainbeste, hau pahotxa. Eta uste korpuska. Eroten altzara, oskaizio? Uztak, burutik egina dagota. Goze bainago. Eta gainera jainkoak bidali dit. Neure gozea asetzeko. Txiribiton, bokadillo pusketa bat emaiok? Tira, txiribiton, emateko. Emaiok, kontxo! Aizu, gizon, zen leku da hau? Hau, zen leku izango daba. Biena? Oh, txiribiton, hemen egiten dizkitek? Munduko ogirik osoenak, bienako ogiak. Bai, aizu, eta segunetan bizigaren baldakizu. Hauei burutik juna daude, ala. Gaur, urriak 10 da. Bai, baina ze urte da? Ai, ene, ai, ama, hauek ez dakite zein urtetan bizi diren. 1781 urtea da. Behingoz asmatu dugula zinudik. Guazen, hor zehar galdetuko dut. Hoxe. Ai. Izostutan eok, kontxo. Abotza. Beroki batzuek hartzik bagenian, peluka xikin hauek ekarri beharrean, ez? Ikestukin izotzik, jakina. Beti jaten, eta honelako koipeak izan da, foka galanta. Zaudete, mirri, txiribiton, agian hemen zeo zer esango zigutek. Hemen? Zeba? Hau da opera teatroa. Opera teatroa hori izen bitxia. Bitxia opera, baina zergatik. Oi, berdin izan zitekean, manzana, carbón, mujer, Andrea, gizon. Tira. Bienen harri-garri haituke. Mirri txiribiton utzi txorakeria, mesedez. Begira, badirudi ate hauek itxirik daudela. Beraz, bai, opera dielako. Atzeko ateetatik sartuko gara. Hoixe.
pianissima! Zer diozu azta pitorrek, ze piano eta ze porru. Italianini popolini, piano azuk joko duzu. Eta nik kantatu egiten du. Ma cosa fai? Non savi testi, non savi cantare e gridare come una bestia! Ixo, tontua luna! Ni kantatzen ez dut jakingo, baina eskua gainean jartzen badiat, arkakuso bezala utziko haut. Aditu aldok? Eta zuek nortzuk zarete? Zer gertatzen da orain? Siamo venuti in busca de Mozart. Mozart? Bai. Reverentzia gutxi eta mamira, Mozart orain dela pixka bat, joan da, beraz, adio! Nolako mintua, nolako izaera, etzinetan! Barkatu, baina non bizi da? Ba, irten eta bigarren kalea eskuinera! Eskerrik asko. Bienara iritsi dira Txirrimer eta Txiribiton, baina hortik aurrera ze gertatuko den datorren gure saioan ikusi beharko, orain gehiago ezpetizu erakutsiko. Aste honetako etxetik idatzi duzunontzat Txirrimer eta Txiribitonen zirzart disko honako hau izango da. Legeitioko Mikel Zumide, Tolosako Ines Alberdi eta Donostiako Juan Perezentzat. Aste honetan galderarik ez dugu egingo, ikusi baituzue Dondonki Kilikon eraberritu datorrela eta datorren astean izango ditugu beste hainbatetarako denborak eta tenoreak. Orain hori bai, zin egindako gauzak, eman egin badizkigu, eta Iñaki gure lagunak izango du bere izikatea, eta Sorkundek noski etor bilduma. Eta programa amaitu inbar genuke honekin, baina bersoren bat kantatu nahi zen duzuk, ez da? Bai. Zer zara, bersolaria? Ez, bersoa kantatuko duzu. Ea ba? Aztu inaltzaizu? Bai. Ez aldi ez du esan den bersoa bazenekiela edo? Bai. Bai, baina ez duzu abestuko orduan azkenean? Bai, badakizu? Bai. Ea ba. Txirrimere txiribiton dirituz gogoan, donak ikilikongo paiazo moduan, oso gustora nabil nizuen ondoan, zuen bezalakorik ez dago munduan. Eta guzti honekin hitzak soberan dauzkagu, berso honekin aio eta hurren arte.